Azkuna zentruaren izenean beste behin arratsaldeon eta izan zaitezte ongi etorri Gutun Zuria jaialdi honetara. Bienvenidas, bienvenidos al Festival Gutun Zuria. Once again, welcome to everybody. Gaurko honetan Bernardo Atxaga idazlea eta Oskar Alegria kazetari iruñarra solazaldian jardungo dira eta egia da literatura ikus entzunezkoen narratiba izango dutela hizpide. Idazketan, zineman eta argazkigintzan izan duten esperientzia ardatz harturik hori bai. Gutun Zuriak literaturaren inguruko solazaldi eder hauetara gonbidatzen gaitu eta auditoriora ezin etorri denak gainera sarean jarraitzeko aukera ere badu. Hori bai, jakinik guretzako nola ez beti ere plazera dela zuekin guztiokin egotea. Gogoratu egingo dugu gero 9:00 hortxe sinadurak ere izango ditugula eta ohikoa denez liburuen sinadura saloi literarioan izango da. Aldi baterako itzulpena ere jarraitzeko modua daukazue. Bernardo Atxagak egia esan ez du behar aurkezpenik, baina bai merezi. Hainbat lanbidetan aritua eta aditua irratian, gidoigintzan, eta batez ere idazten ez da, 80ko hamarkadan abiatu zuen bide hori eta horretan darrai literaturan betean. Bere lanak pantaila handian ere ikusi ditugu eta ezin aipatu gabe nola ez Obabakoak erreferentzia eta baita erreferente ere. Poesia, antzerkia, gidoiak, ipuinak, aur literatura, hori guzti hori bere eskutik. Eta Oskar Alegria kazetariak hiri ikustezinak izeneko argazkigintza egitasmo artistikoa osatu zuen, ezta? Bera kazetaria, irakaslea, beste gauza askoren artean, Nafarroako ikuspuntu zinema dokumentalaren nazioarteko jaialdi zuzendaria, eta abar, ezta? Bere lehenbiziko luzemetraia aipatuko dugu, emak bakia baita, munduko dozenaka jaialditan erakutsi izan dena. Eta orain bai, zuen parte hartzea eskertuz, txaloz hartuko ditugu. Hau da Gutun Zuria. Arratsaldeon eta eskerrik asko ugana etortzeatik eta gure hitza entzuteko gogua izateatik, eta espero dugu gure hitza zuentzat ere mesedegarri izatea. Oskar Alegria eta Bilok askautan hitz egin dugu elkarrekin, untaz hartaz, eta gaur badakizue gaia gutxi gora bera orokorra da ze harreman literaturaren eta gainerako arteen artean. Eta horri buruz hasi egingo naiz, ze oso denbora oso zorrotza da berez, eta Azkuna zentroan are eta zorrotzagoa. Begira, harremana dala eta arte guztien arteko harremana dala eta lehenengo gauza esan beharrekoa da musa guztiak aizpak diela. Alegia, arte guztiek daukatela lotura handi bat elkarren artean. Eta teatroa bezala, poesia bezala, historia bera ere esango nuke, dana, pintura, dana lotuta dagoela. Kasu honetan esan barko nuke, naiz eta Greziako musen garaian ez egon zinerik esan barko nuke, zinea ere, zinearen musa ere, aizpa dela ez. Eta hoi esatean, batez ere goguan daukat, egile guztiak, autore guztiak, ne ustez, barruan dutelako, alako muin bat, esaten dut, alako nukleo bat, eta nukleo hortatik ateratzen da gero, ne ustetan, bere obra guztia. Eta muin hori, edo nukleo hori, nire ustez, beti itxasita gelditzen da, personaren baitan, itxasita gelditzen da haurtzaruan. Eta nola hola esan da
alako, ez dakit nola esan, ematen duen ideia arrunt bat, nahi nuke azaldu 3 kasurekin. Eta aurrenako kasua da, Miles Davis, lakizuen bezala, jazz musikaria eta trompeta jolea. Irakurri nuen, Miles Davisen biografia eta irakurri ditut bere hainbat testu, eta halako batean berak dio, bere musika guztia, musika egiteko modua, bere trompeta jotzeko modua, soinua esango genuke, datorkiola haurtzaruan hartuzun impresio bateatik, nun eta Arkansas bere jaioterrian, amonarekin joaten omen zen beti, Eliza Batista batetara, baina Eliza ez zegoen bere etxearen hurbilean, urrun zegoen oinez joate ziren. Eta nunbait, han egualdia osoa izesua zan. Eta berak dio, ze eragin izan zion, ze unkidura hurbilduz bezala, Eliza horretan kantuan ari ziren doinuak, badakizue, neskak, umeak, gizonak, emakumezkoak, kantuan kuru eginez, eta haien musika haizeak ekarri, haizeak eraman, haizeak nahastu, hoi denok gauki dugu sensazio hori. Eta berak dio, nire musika guztia dago, aur garaiko impresio hartatik. Bueno, musika aipatu dut, baina beste musa orain, poesiarena. Baita ere, aipatzen dut, hainbat jende, baina aipatza itezke asko. Eta hoien artean, poeta bezala aukeratu dut, Winston Oden, poeta ingelesaren biografian ere irakurri nuen, eta bere aitorpen bat. Eta berak dio, poesian berak idatzi bezala idatzi zuela, umetan, bere haurtzaruan, 2 atxurrekin, bakizu zerdian atxurrak, basarri lan eiteko atxurrak, 2 atxurrekin eukizuen esperientziagatik. Berak dio, bere txonduan alako meatoki bat, abandonatua, alako lur batzuk zeudela, eta orduan, aukeran jarri zizkiola bere aitak 2 atxur, eta batzan atxur txit polita. Alako kirten gorrioa zuen, alako flasha, altzairuzko txorrotx polita, eta bestea zan atxur zahar bat, urtetan erabilitakoa, itxusia, zatarra. Eta berak dio, denbora askoan, jokatu zula aurreneko atxur politarekin, baina denboraren joanean konturatu zala, atxur zaharra askoza, eta itxusia, askoza ze hobea zela langintzartarako. Eta berak dio, gero, poesi idazten, hasi nintzenean, pensatu nuen askotan, ez politekin, nola atxur politekin, ez nijoala inora, eta batzuetan erabili behar nituela, hitz arruntak, itxusiak, zaharrak eta barrez. Orduan horre ere ikusten duzue, ne ustez, muin bat dago barruan, eta hori haurtzaroan sortu da. Hurbilago etorriz, eta nire aurreneko jarduna bukatuz, hurbilago etorriz, oso gogoan garria da Oteizaren kasua, Oteizaren aitorpena. Oso da garbila alde honetatikan. Ze esaten digu Oteizak. Bere eskultura eta bere munduaren ulermena, hain zuzen arteari buruzko bere gogoeta guztia, datorkiola hori joko ondartzan izate zuen haurtzaruan, umetan, izate zuen esperientzia batetik. Eta zein zan esperientzia hau? Nunbait, Oteizak, ondartzan, zulo handi batzuk egite zituen, bere palarekin ondarrean, eta alako batean, zuloaren barruan sartzezan. Zuloaren barruan sartutakoan, inguruko guztia desagertu egitezan. Ez zuen inor ikusten, ez zuen ikusten ez jenderik, ez zuen ikusten, dezagun, sombrillarik, ez zuen ikusten, ez errez mendirik, ez zuen ez erre ikusten bakarrik, ikustezun goien zerua. Eta berak dio, beko utzune hortatik, goiko utzune horretara, begira, hor pensatu nun, hori izala, dio, artearen evoluzioa adierazte zuen metafora. Gero pensatu zuen, haunditzean. Alegia, artea ere izan zala,
Halako momentu batean, dana bete kanpoko gauzak, sombrillak, jendea, bendiak, dana pintura, eta halako batean hasi zala kuadroak eta eskulturak hasi zela ustutzen, eta azkeneko kuadro eta azkeneko eskulturak danak zirelako espazio hutsak, ez? Bueno, hori lotu zuen gero, euskal dakizuen bezala, euskal kromletxarekin iruditu zitzaion, garai bateko neolitikoko hemengo jendeak egin zuela ibilbide bera, aurrena bete zituen kobazuletako paret guztiak, bete zituen izakiekin eta bisontekin, zaldiekin, danadala, fenomenoekin, kanpoko bizitzarekin, baina halako batean egin zuten kromletx hori, eta kromletx hori zen, berarentzat, hori joko ondarzan, umetan egindako zurua utsunea bezala, zeinen aurrean, zeinen parean, zegoen bakarrik zeruaren utsunea. Beraz, nire ustez, haurtzaroan izan ditugun impresioek, horrek jartzen gaituzte poesiaren bidean, eskulturaren bidean, zinearen, antzerkiaren bidean. Hori da niretzat nukleoa eta motorra ere da. Gero norbaitek egiten du, bide hori segitzen du, eta beste batzuk erabakitzen dute, ez, agian beste bizimodu bat gehiago komeni zaila, ez dute jorratzen bide hori. Baina denon baitan, nik uste dut, dago muin hori. Musak maite gaituzte oro har. Eta ona, pentsatzen dut, guain, Oskar Alegriari, eta ni badakit Oskar Alegriak eta gainera ez nedina aztu, hemen jarri dit aurrean liburua, ni badakit Oskar Alegriak, aurrena Oteizaren liburutegi guztia irakurri zulaan, eta gero hartu zen itun handikan oharrak, eta orduan zuk gogoeta egin duzu, eta uste dut gogoeta hori egiten duzunean, mintzo zarela betaurreko buruz, ez bere Oteizaren betaurrekoak nola bat muin horren, nukleo horren adierazle, beraz, bagoaz, eta bazoaz. Eta zuk aipatu duzu musak aizpak direla, nik gaineratuko nuke bikiak direla gainera. Eta hau da nire liburua ez, Umbralek erraten zuen bezala, ni ona etorri naiz nire liburuaz mintzatzera ez. Baina ez da nire liburua, hori nola azaldu. Oteizaren liburua ere ez da. Berak idatzi zuen, baina berak ez zuen argitaratu. Zeren liburuaren muina dira bere oharrak. Oteiza irakurle errabaiatua zen bere Altzuzako liburutegian, 10.000 ale badira, eta hoietatik 2.000 azpimarratuak oharrez beteta daude. Eta hau da Oteizaren marginalia, hori nik enekien, baina lan hau egiten ikasi nuen marginalia dela, ohar horiek ikertzen dituen disiplina. Hemen beste liburu gorria, 2 liburu gorria ekarri ditut. Hau da Edgar Allan Poena, marginalia, saiakera txiki bat, horri buruz, Kortazarrek itzulita. Eta hemen Edgar Allan Poek defenditzen du marginalia zeren direla, nola erran, afektaziorik gabeko ideiak. Eta ne ustez, hemen barnean dagoen Oteiza oso Oteiza libre dela, oso Oteiza puro edo naturala. Bere ideiak guztinazko ideiak dira. Pensamendoaren aurreko gelan daudenak. Hau da, zerebrotik ez dira pasatu haindik, edo zerebrok ez ditu gehiegi lausotu, ez? Bakardadean hartzen dira ohar hauek, ez? Eta hori importanta da ere bai, ez? Zeren ez da diskurso oso prestatura, baizik eta zirriborro bat. Eta artiste batzuen edo artiste batzuen genialtasuna hor dago, ez? Hortan datza. Bai, zirriborro horretan. Eta hauek izan daitezke ere Oteizaren musak. Zeren lan honi esker jakiten aldugu nondik edaten zuen Oteizak. Edo nondik hartzen zuen ideiak. Adibidez, badago liburu bat Borgesena, denborari buruzko, tenoreari buruzko liburu bat, eta Oteizak beti dago
eztabaidatzen Borgesekin, marginetan. Baina pentsazazue, diskurso ofiziala hartzen du horriaren, gutun zuriaren leku zentrala. Eta marginetan ibiltzen dena dago ertz batean, esparru txikian. Beraz, azkar erran behar duzu, eta zentrutik apartatia ere bai. Hori importantea da, ez? Han bizi dira ideia hauek. Eta Borges beti denborari buruz hitz egiten ari da, baina Oteizak zuzentzen dio eta erraten dio, zuk denboraz hitz egiten ari zarean, baina nik bakarrik espazioa ikusten dut. Zuk denbora kokatzen duzun lekua, ni espazioa ikusten dut. Liburu gorri bat, Mao Zedongen bezalakoa, liburu iraultzaile bat, erreboltaria, eta ez da edozein gorria, liburu hau egiteko, Santos Bregañarekin, diseinatzaileekin ibili ginen, eta berak ikertu zituen Oteizaren azken erretratuak jakiteko zehazki zein zen bere bufandaren gorria. Eta ez da, nola erraten da, ez da atariko haizea, ez da gauza txiki bat. Liburuaren azala eta bufanda baten funtzio bera da. Liburuaren barnea, liburuaren muina babestea. Ez da bakarrik hotzaren kontra edo arerioen kontra ere bai. Beraz, hau da bere babesa. Eta nola irakurtzen zuen gure Oteizak. Hori ikusteko, hemen ja ikusten da ez, lehendabiziko fotografia, hor dugu Oteiza gure estudioan. Eta privilegio bat izan dut liburu hau egitean, eta izan da bere estudio mailan kuskuseatzea, eta bere gauzen artean ibiltzea. Eta konturatu nintzen Oteizak, beti boligrafo batekin eskuan irakurri zuela. Hau da, irakurle idazle bat da. Baina beti bi betaurrekoekin, edo beti bi anteaujoekin ibiltzen zen, ez? Hemen ikusten datze polita den erritual hori, ez? Zigarreta ere beste eskuan hori da, beste instrumento. Eta hauek dira bere kofreak, bere betaurrekoek kofreak. Lehendabizikoa, leher leyendarekin, ez? Kofre berde bat. Eta bigarrena, lejos. Baina pentsazazue zer zegoen barnean. Kofre hauen barnean zegoena zen gure artistaren begira da. Eta hemendik nik hartzen dut ene ustez Oteiza definitzeko manera bat. Oteiza bi betaurreko gizona zen 8 begietako artista, baina betaurreko edo antiojo hauek modu kontrakoan erabiltzen zituen. Esplikatuko dut, hau. Adibidez, lehitzeko ez zituen erabiltzen irakurtzeko antiojoak, baizik eta urrunekoak. Eta horrela, ikusteko kapaza zen ez lerro artean dagoena, baizik eta lerro gibelean dagoena. Hau da, haratago. Eta kontrakoa ere bai, hau da, paisai zabal batean, horizonte ireki batean, ez zituen erabiltzen urruneko, betaurrekoak, baizik eta hurbilekoak. Eta horrela kapaza zen, paisai zabal batean, zehetasun tiki bat, baina oso esanguratsua, bereizteko. Hau da, guk ikusten ez duguna, berak ikusi zuen. 3 esenplu. Hemen guk, gure betaurreko arruntekin, ikusten duguna da, beste bi aizpa, beste bi musa, bai? Irurtzun ondoan dagoen bi aizpa, ez? 2 hermanas, ez? 2 arroka ikusten ditugu. Baina, Oteizak, barkatu, bere hurbileko betaurrekoekin ikusten zuena zen arroka horien artean dagoen utxunea. Aintzinako toponimian, hau da, aizpitarte, eta Oteizak hori beti aldarrikatzen zuen, ez? Importantena ez dira bi arroka horiek, baizik eta haien arteko tartea. Hor dago utxune bat, ez? Gu bete dezakezun utxune bat.
Beste adibide bat, oain lurpean gaude, hau da zaldi bat, Isturiz eta Oso zelaiako kobazuloetan dagoena, guk ikusten dugu marra batzukan, ez? Baina Oteiza bere begirada berezi horrekin ikusten zuena zen marra konkretu bat, da zaldiaren burua trebazkatzen zuena. Hor ikusten duguna. Eta beraientzat hori zen brida bat, rienda bat, soka bat. Eta horrek errant nahi zuen, gure gizakiak, orain dela 20.000 urte, basapizti bat etxekotu zuela. Mongoliako gizakia baino lehen. Beraz, bere betaurreko berezi hoiekin, berak hori ikusteko kapaza zen. Hemen, zer dugu? Ilargia, ez? Denontzat hilargia, hildakoen hilargia. Baina Oteiza bere, kasu hontan, gertuko betaurrekoekin ikusten zuena zen bilargia. Preindoeuropeoz, berak erraten zuen bil aditz hori, mugimendua adierazten zuela. Eta bilargia zen hildakoen hilargia, baizik eta mugitzen zen argia. Beraz, eta nire partea finitzeko, Oteizaren begira da, zorrotza eta zabal izan zen aldi berean, paradoxa dirudiarren, eta 8 begietako artista zen, baina hitza pasatzeko, Bernardori, aipatu duzu zure lehendabiziko partean, 3 kasu, 3 figura, aipatu dituzu eta 3 txinparta edo ilantiak, asteasun erraten duzuen bezala. Halako zu bat. Halako zu bat. Nondik sortzen da, sortzeko bulta, zein izan zen, zein ni lehitu ditut bersio ezberdinak, zurea personalki, zein izan zen ilanti edo txinparta hori. Horrena behar bada, nahi duzu pixke lagunduko izute Oteizaren gune hori bakarrikan, askok ezagutuko duzu, baina pasadizo eta gertaera nik uste polita dala, ederra dala, eta orduan berriro esateak ez du kalteik, ez da ikusteko Oteizaren begiratzeko modu hortan, muin hortan, deitzen dio nik, ez hor batez ere bera jokatzen zuen esango nukenik paradoxarekin. Eta orduan horre adibide oso garbia da, ez dakit jakingo duzue, Arantzazun beak egin zituen apostoluak, eta orduan 12 egin beharrean egin zituen 14, eta jarri zituen 14ak, frisoan, ez? Eta gainera esan zuen ez zitula gehiago jarri betzialako kabitzen. Eta orduan jarri zituen, baina orduan noski, garai hartan, gainera uzan 70 gutxi, o 55, hola izango zen. Bai, 55 estatuaria 55ean. Eta orduan, Elizak ikusi zituen nian, Elizago ordezkariek ikusi, ez urtezian haiek, 14 apostolu, eta gaina denak alako zuloekin eta utsakin, eta, orduan, esan zuten, hemen utzi bardia eskulturoi, hori da hemen, esan nahi dut, bide bazterrean. Eta bide bazterrean egon ziren, urtetan, 15 urte egon ziren, botata, errepideren zean. Orduan, tarte horretan, noski, Oteizari, irain asko egite zizkioten, ez dakit ezagutzen duzuen pasai izan, eta orduan, norbatek, zeu asko izan zen gara hartako intelektuale batek, esan zion, Oteiza ez ditu ulertzen nola egin dituzun apostolu horiek, olako itxur horrekin, harri horiek, alako denak utsarte egin beteta, eta denak, eta esan zion, etorriko dira, baserritarrak, Arantzazura, ikusiko dute apostolu jende hau, eta esango dute, Arantzazuko apostoluak, nire baserriko arkaitzak bezalakoa ditu. Eta hori ez da modua. Eta orduan, zatizut horretik paradoxa, ez? Beti zaukan erantzuna, hortan ezagutu dugunok, badakigu zala oso zorrotza. Eta hitzetik hortzea, erantzun omen zion gizon horri, egila dazuk esaten duzuna, baina geho, baserritar hori bere baserrira itzultzen denean, eta ikusteitu nian hango arkaitzak, esango du, enekian, nire baserriko arkaitzak, Arantzazuko apostolua bezalako. Orduan esan nahi dut hori da ikuspegia, eta ikusten da nola paradoxa eta hola. Azkar hitz egin ez, eta galdetu idazu... Zure txinparta edo ilantia. Txinparta, ez. Nik eukin un irakasle bat, Jose Maria Valverde, poeta eta irakaslea eta estetikakoa, eta beti esate zidan, oso ondo egiten duzu
idazle bizitza hartu zatikan behira. Beste jende gehiena hitzeiten hasten da, eta askotan ez diote ez da utzire egiten. Idazlei berriz, ematen zaie mikrofono bat, eta hitzein dezakete, eta primeran oso ofiziona da. Bueno, orduan, nik ere ukera hartu, eta nire esperientzia, baina uste askorena izango dela, eta horretik aitortzen dut. Ez dugu beti aitortu arrazoi ideologikoegatik, baina gure bizitzan, alegia, Euskal Herrian orain, 75, 55, 35 urte dituen jendiarentzat, funtsezko etxe bat egon da, herri guztietan, eta funtsezko etxe hori izan da, Eliza. Eliza izan da. Eta nire kasuan ere, esaten dut, utzi Eliza esaten dut, ez dut esaten erlijioa. Bi kontu desberdin dira, eta itzeingo nuke, nahi beste honen batian erlijioa, baina ez Eliza, eraikin hori. Umetatik, eta horretik leheno ere esan ditut, umeetako esperientzia, impresioiek, umeetatik nahi sekulako impresio egitezian, ibili lokatzetan, ibili bide zaharretan, ibili, nien itzan baserrikoa, baina lahen lagun askoren ikulutan ibili, eta alako batean, Elizara joan, eta dena ozean diztiratzu, dena urre, zilar, dena lore, dana argizaiarekin, dana diztiratzu zeuden egur guztia, zura guztia, horrek impresio ondia egitezean, geho, funtzioetan, intzentsuak areagotu egite zuen, baina batez ere, eta hau da, esperientzia, eta ja, bukatu dut, niretzako esperientzia funtsezkoa izan zen, gue garatian, latinez ematen zian, mezak. Ni mezetara joaten nintzen garatian, ia beti latinez egite ziren, eta guk aitaura errezatzen genuen latinez. Pater noster, quies in celis, santificetur, nomen tuum, adveniam regnum tuum, fias voluntas tua, sicut erat in principio... Euskaraz badakizu. Galdera delikatuak, gero. Bueno, esan nahi dut, pentsazazue, hau da, orain dela 50 urte, baino gehiago, gertatutako zerbait, eta oandikan ere, eta ez dut nik egunero latinez errezatzen, orduan, oandikan ere goguan daukat, aitaguria latinez. Orduan, batez ere nigoatzen naiz, impresio ikaragarria egite zidan, batez ere letaniak esaten digun. Eta ez zinean, mater veneranda, mater amantissima, ez dakit, turris egurnea, domus aurea. Eta orduan, areagotu egiten impresioa, galde egite zenuenean, haizu, ze esan nahi du, galdetzen zen erretoreari, ze esan nahi du domus aurea, eta esatez izun, urrezko etxea, eta urrezko etxea. Eta benetan zen, irudi bat, hori da, esan baldin badet, Eliza zala estra toki bat, garbia, txukuna, diziratzua, lorea gintzen zua, latina zen estra hizkuntza bat, orduan, euskera baizik ez genuen hitz egiten. Eta orduan, latina zan, alako hizkuntza bat, apur bat ulertzen genuena, mater, ulertzen genuen domus ere behar bada, kolegioan latin pixkatik hasita gero, baina orduan, zan, aldi berian, ulertu eta ez ulertu. Eta gainera, muga hori, lur hori, tarteko lur hori, lotuta intzentsuarekin, loreekin, eta bar. Eta uste du, poesia idaztea, esate baterako, oso lotuta dagoela, nolabait bestetasun horrekin. Bada beste mundu bat, baina ez mundu planeta bat, bezik eta beste uniberso bat, beste zerbait, zehaztu ezin dezakeana. Eta orduan, zu nahi dezu hurbildu eta jaso, nolabait orduko, umetako impresiura bera, ekarri nahi dezu, guain, zure hizkuntzan eta poesiaren bitartez. Baina nik uste nire, eta ez du bakarrik eta ez luzatzeatik ez dut esaten, baina aipatu bakarrikan bi lerrotan, esango nuke gerora, askozazek gerora, konturatu naiz, ze garrantza izan duen niretzat, esango zezuek, zenbat erlijio, bueno, estampetan, Filippo Lippi, Giotto,
Eta estampetan, azaltzen zen, Ama Birjinak azaltzen zen, baina atzean, azaltzen zen kuadro horren, pinturan deitzen zaie lontani, urrunak, zure hemengo betaurrekoak bezala, urrunak, eta paisaje haiek, paisaje idealizatuak, alegia idea batekin egin da paisaje, alako dorre batzuk, Samarkandako dorreak bezala. Bueno, orduan, impresio hartatikan, nik esango nuke, pensa, pena dalde bat, zatekan, gure herrian atxurra gehiago zeon, zea baino, urria baino, baina nik benetan latina izan da nire odenen atxurra edo teizaren utsunea edo zein aipatu du lehenago, edo Miles Davisen, bueno, esan nahi dut, haieko beak ziren, baina, zari dut, sentimentu berbera edo muin berbera iruditzen zait izan genula. Oain, nire txanda, hizkuntzarekin. Zure txanda, egia da. Zatikan, guatzen nahi da gaina badakit pelikula bat, eta egin ezula, eta haitu zeharela. Ni badakit zuk behin kontatuta, niretzat agian, pentsatza izaten dian gauzak. Niretzako latina izan zena, zuretzat izan zen, nola baita, ezakite, euskara izan zen, ez? Distantzia. Zu jaio zinean, euskarik ezantoki batean, ez? Bai, Lizarraldean, baina leku hortan, nola erran, Jotoren paisaia existitzen zen eta existitzen da, erranen nuke. Bai, nire haurtzaroan, oroitzen naiz, nire biramonak bazuela, borda bat, Elizatik urrun, Argaren ibaiaren ertz batean, Dionisia Sokrates arraiza zuen izena, Dionisia Sokrates. Ni betidanik erran dut gure familia ez zela presokratikoak, baizik eta postsokratikoak. Baina, bueno, parentesi hori. Eta biramonaren bordan, pasa genituen gure uda bukaezin horiek. Hori zen gure obaba. Gure muskerrak hanbizi ziren, eta bar. Eta beti bazegoen, beti badago, ertz bat, aurreko ertza, ertz misteriosua. Eta hanbizi zen gizon bat bakartia, bere gizona, bere bakardadean, goiko baserri batean, 40 urte eman zituenan bakarrik, argindarri gabe, errepedirik gabe, uri gabe, eta beti zebilen azeri batekin atzean. Pentsaz, azueze nolako dersu uzala, zela. Eta ni txikitan beti gure ertzetik, hau da, zibilizaziotik ikusten genuen gizon hori, baina berak eskutatzen zen beti. Baina euskalduna zen, oso euskalduna. Eta nire osaba batekin, nik osaba bat nuen Imotz Ibarrekoa, Angelus tenorean beti elkartzen ziren, bata ertz batean, eta bestea beste ertzean. Eta hasten ziren euskaraz egiten. Hori zen nire lehendabiziko kontaktua euskararekin. Pentsazazue zergatik, nola ez liluratu irudi horrekin. Nik ikusi nuen gizon misteriotsu bat, oianetik atera, bere azeriarekin, eta hasten zen nire osabarekin euskaraz oio egin gabe. Oso modu normala. Eta ni nire aitari galdetzen dion, zer egiten, ¿qué hablan estos? Esos hablan vasco. Ah, ¿y de qué hablan? De las vacas. Ni pensatu nuen, behiekin hitz egiteko hizkuntza bat da, eta txikitan ez nekien, agian piztiekin hitz egiteko badago hizkuntza bat, eta nik ez dut menteratzen. Baina, hori, ibaia zeharkatzen zen hizkuntza bat zen, zubi bat bezala. Egal egiten zuen hizkuntza. Eta hori izan zen nire txinparta hizkuntzari, baina zuk erranduzun latinarekin gauza bera sentitu. Hau da ekstra bat. Ez naiz han barnean, baina ni han egon nahi. Eta nire osaba beste bertzaldeko gizona baino zaharragoa zen eta lehenago zendu zen. Eta betidanik pentsatu dut, zeren hau da hitz egiten ari gara erlojurik gabeko garai batez. Baina haiek eguzkiarekin bazekiten Angelus zeten hori konkretua zen. Egun batean, bertzaldeko gizona joan zen ibaiarako zita, baina nire osaba ez zen ageri.
Eta uste dut, biharamunean, zer gerta ere, bueltatu zen, baina nire osaba. Ez zen ageri. Ez zen ageri. Eta gau hortan, oheratu zen, inoiz baino bere bakardadean, inoiz baino gehiago, pentsatzen, hau bukatu da. Azken iztuna, ez da azkena, da azken aurrekoa. Zeren azken iztuna ez du inorekin hitz egitekorik. Eta nire ustez, zer gertatu zen, edo zer pasatu zen bere burutik azken gau horretan, hori da niri gehien interesatzen zaidana. Zer gertatu zen, zer gordetzen den, ez? Zer gordetzen du azken gauak bere barnean. Baina hori ez duzu erantzun behar. Pentsatzen hain izan, Beste baterako. Antiojoak... Esango dut tontakari bat. Bale, bota. Ez, hola, ze pentsatu duzu gau horretan da, honi beti gogoratzen naiz, ez da kasua, Baina beti gogoratzen naiz, Napoleoni galdetu omen zioten, nola liteke zure soldaduak halako batalla baten bezperan, badakite erdiago laurdenak bertan geldituko diala hilda, nola liteke gau hortan lo itea. Zergatik egiten dute lo zure soldaduak, eta Napoleonek erantzun omen zuen, lo egiten dute oso nekatuta egoten direlako. Agian poesiarik gabe hori da. Orduan, esan nahi dut, ez da izango zure kasua, seguru. Ene ustez uniberso bat bukatu zenan. Baina, bueno, ondo. Antiojoak, lunetak, iparraldean erraten dute, bai, lunetak dauzkazu, eta aipatu Oteizaren begira da. Nola erabiltzen dituzuzuk? Zure betaurrekoa. Bueno, nik uste dute, hori da, aurreneko umetako impresio horren ondoren, zagi zeu asko psikologoek, deituko liokete mania bat. Zu daukazu joera bat. Eta handikan aurrera, joera horrekin bizi zara. Eta orduan esate baterako eskolara joate zara, institutora edo dana dala, eta orduan goizeko klaseak etzaizkitzu bat interesatzen, zatik da fisika, kimika, biologia, matematika. Baina arratzaldekoak dira literatura, filosofia eta religion. Eta horiek dira zure maitiak, eta batez ere aurrenekoa literatura, ez? Marginatuta ikaste etxean, noske, beti siesta garatian jartzez dituzko. Humanitateak siesta garatian. Bueno, orduan, mania bat hartu. Orduan, nik uste, Novalis, poetak eta esaten zu, orduan, zuk alako sensibilitate berezi bat, baina ez sensibilitate handia txikia, ez, baizik eta berezia. Gauza batzuk, zure beta horrekoekin, gauza batzuk ikusi egiten dituzu, eta beste batzuk ez dituzu ikusten. Oaina, esan behar dut, gaur bertan, atzo, edo ez dakit, irakurri dut, bete dira, egun urte, poeta italiano bat oso ospetsu batek idazizun poema bat, L'Infinito izeneko, eta, esan nahi du, nik poema horiek bilatzen ditun da horrela, ez? Baina, esan nahi du da, gauza asko kontan itzake, eta gize kontatu. Kontatuko ditut azkara, kontatuko ditut, bata tontakerikin hasi nahi zaudun tontakerikin dela, baina hau egitazko tontakeria da, eta da ikusteko ez joera bat, eta nola daukazun mania bat, eta nola zu nahi diozun segitu bihatxur horri, baina hortikan jo nahi dezu, niko azena ez gure kastetxe hartan, literaturan beti egiten genituen erredakzioak, eta erredakzioak azkarre esan da egin behar ziren irakasleak esatezun bezala. Hori da, irakasleak ostiralean irakurtzezun erredakzioa, ozenki, gu kopiatu egin behar gendun, El Gato. Entró el gato en la cocina con sus enhiestos bigotes. Orduan, irakurtzezun El Gato, eta guk astelenean ekarri behar gendun, El Gato, beak esan da bezala, eta ondo kopiatuta, eta txukun. Hori egin ezkero, berak jartzezuen 10. 10 bat. Orduan, nola ni beste mania hori neukan, eta nahi nun idazlea izan, eta nahi nun izan personala, orduan nik enion kasurik egiten, eta nik orduan egiten nun, El Gato nere kontura, nere katua. Orduan joaten izan astelenean, esatezu nota, eta nela guztik, danak 10. Eta nik 5.
Orduan, horrek emate zidan, benetako amorru ba. Zetik, esan beharra dago, lagun artean, ni nintzen poeta ofiziala. Orduan, halako batean gertatu zen jarri zigula, erredakzio gai bezala, La Tormenta. Eta zehala beharra, ni orduntxe, andoaingo liburutegian gogoratzen naiz, hasi nintzen, hasi janeon, La Eneida irakurtzen da. La Eneida hasten da ekaitz baten deskribapenakin. Eta orduan pensatu nuen, oain ikusiko ikonek. Hartu nun La Eneida, eta kopiatu nun aurreneko 12 orrialdeak. Copy-paste. Eta, aitortu behar dut, gure irakasleak sensible pixkat izan zuela. Zeatik, nela un guztiei, jarri zilean 10, beti bezala. Eta Virgiliori jarri zilean 6. Bueno, bakarrik kontatzen dut hau, esateko nola daukazun joera bat, eta joera hori batzutan oso bortitza da. Ez dezuk beste zer jakin aita, harri guztien aurka, ez? Baina, gero joera horrekin, ez dakit nola esan, baita ere, liburuak ere, beste modu batera irakurtzen dituzu, marginalia bat egiten duzu liburuarekin, baina liburuak seinalatzen dituzu, zure mania horren arabera. Eta kontatuko dizut, zatik, baki zuri ere tximeletak eta asko aintzat hartzen dituzu askotan tximeletak, baina guazen naiz esateko irakurri nuen Sumendiaren azpian, Under the Volcano, Bajo el Volcán, Malcolm Lowryren novela. Hain izan hori irakurtzen. Irakurri nuen novela, eta novela bukatuta gero, azea egin nuen, aber ze azpimarratu gote nuen. Eta ze azpimarratu nuen da bi esaldi. Eta aurrenekoak esate zuen, oantxe esate zuen egileak, narradoreak esate zuen, oantxe gauza triste bat etortzen zaigu gogora. Oscar Wilde, Victoria Stationen polizia zinguratua eta besuak burdinekin lotuta ditula. Eta esako esate zuen. Eta bain beste gauza triste bat etorri zaigu burura. Tximeletak itxasorantz egaka. Eta hori, eta pensa, hori izan zen ze urte nitu nik orduan? 20 urte? Handikan 25 urtera, hasi nintzen itoitz musika taldearen zat, kanta bat egiten. Eta hartu duen zea, eta zen nintzen tximeleta haiek egale egiten itxasoaren barru alderaz. Ez joan. Hain zuzen ere, esaldiura, Malcolm Lowryren azpimarratu nuena, gero azaldu zitzaidan kanta hori egiterakoan, ez? Orduan esan ditut, azken batian da joera bat, eta joera horretan gauza batzuk ikusi, beste batzuk ez, eta ikusitako gauzekin zuk egiten duzu zure poema, zure jersea. Hori esango nuke. Tximeletak, badakit, esan dut tximeletak asko, itzein zazuan tximeleta, zatika. Oso gai polita da alde batean. Azkenean da, azken gauetaz hitz egitea, nire txatere baizeren tximeletak, gure artean desagertzen ari diren, ez? Desagertzen ari diren hitzak dira ere bai. Garai batean, oain dela mende bat, Luis Lucien Bonaparte filologoak etorri zen euskalki mapa egiterat, aurkitu zituen, edo bildu zituen, 117 izen ezberdinak tximeleta izendatzeko. Ez dakigu zergatik, ez? Beti erraten da, ez? Inuiten artean, eskimalen artean, ez dakitzen bat, 20 hitz ezberdinak zuria izendatzeko, edo gaelikoz, edo gallegoz, euriari, ere. Hori argi eta garbi dago, zeren inuit bat beti zurien artean bizi da, eta gallego bat ere bai. Baina zergatik gure hizkuntzan hainbeste era ezberdinak tximeletak izendatzeko. Hori da, ni galderak bilatzen ditut, ez erantzunak. Eta 100 urte gehiago, nik saiatzen ari naizena da, zenbat, horietatik, 117 tximeleta horietatik zenbat bizirik geratzen diren. Eta egiten ari naiz kaier bat, hori da nire bigarren liburua, nik ez dut inoiz idazten, besteek idazten dute nire partez, eta badu puntu kaligrafiko bat ere, bai, hori da ere desagertzen ari den beste arte. Jendeak ez dugu idazten,
eta kaligrafia arte bat zen, ez? Eta kaligrafia da persona baten potreta bat, erretrato bat. Kaligrafia ikusten duzu adina, ikusten duzu baikortasuna ere bai, eta bai, ikastola edo eskolatik pasa diren ala ez, ez? Vale. Eta ze eskolatik pasa diren. Eta ze eskolatik ere bai. Zen olako ze kapitularra egiten duenaren arabera, bai. Eta hasi nintzen, beste arau batekin, ziren, nik, bai, nahi dut, lan arautua izan, bada, bai. Eta Bonapartek lan egiten zuen 30 lekukoekin. Hoietatik bieren apaisak ziren. Nik ez dut... Otaegi bat... Bai, baina gehienak apaisak ziren. Ni saiatzen ari naiz apaisatik at ibiltzea. Zen bai, nik uste gure hizkuntzako ikerlanak beti izan dira elizatik. Beti pasa dira elizatik, ez? Baina badago beste hizkuntza ikuioetan, eta ez elizan. Eta, bueno, hau da lehendabiziko esenplua, Jinkoaren oioa, nik hau egiteko entomologia ikastaro bat egin dut, zailkatzeko, ze polita den gure hizkuntza ale eta ele arteko parekotasuna, ez? Ale bat da ele bat, ele bat harrapatzea da ale bat harrapatzea. Biologia eta filologia non dago muga, haien artean. Eta zergatik ale edo hitz bat bizirik dago erreka batean, eta alboko errekan beste ale edo beste hitz bat dago, ez? Eta Jinkoaren oioa, Bonaparteko mapan beti zuberoan agertzen da, baina niri gustatzen zaidana da ere sorpresa edo ezuzte bat, eureka bat aurkitzea. Eta ni Baztanen azkeneko baserri batean aurkitu nuen, Maria Luisa Etxeberzeren, bekoa da tximeleta zailkatzeko modu ofizial bat, non harrapatzen duzu tximeleta hori, ze alturan, zeguna, fitxa bat. Eta nire asmoa da ere hitza hori moztea eta orratz batekin, mapa batean hiltzatzea, ez? Non aurkitu duzun tximeleta hori, zeren hitzak tximeletak dira, ez? Jinkoaren oioa. Euli farfalla, beste bat. Persona horrekin, Txola, txoleta. hitz hori joanen da. Eta lan honetan gertatzen ari zaidana da ni Iruñatik joan nintzen, azkeneko baserri horretarat, eta berak idatzi zuen hitza, eta nire puskak biltzen ari nintzen, berak errantzian, galdera bat egiten aldizut. Bai, noski, eta nik banekien ze galdera zen. Ona etorri zara Iruñatik soilik hitz hau harrapatzerat? Eta bai. Eta ni joaten naiz, eta bera, zen nik ikusten ari naiz nola leku batzuetan oraindik gutxiesten dutela bere hizkuntza. Eta nik nire lehendabiziko oparia lan hontan da haientzat. Jakiteko uniberso guztian zuk zarela hitz hau gordetzen duzun bakarra. Eta ni jaso dut. Hoize. Eta horrekin oheratu gaur eta pentsatu. Zeren batzuek erraten du, Jinkoaren oioa erraten da, ez da erraten, zu zara bakarra. Bigarrena, txitxipapa ikusten den bezala ez, nola hitza personaren erretratu badau, lesakan, ez beran hartu nuen. Eta hau zure herrikoa da. Ondo, posteko dira, nire herrikoa. Obabakoak dira hauek, baina gustatzen zait hitza harrapatzea, baina hitzaren gibelean edo infrentzua dagoena ere bai. Beti badago historia bat. Eta beti guztiek badaukate zerbait kontatzeko. Bera, senarra, mitxirrika da. Eta emaztea, tximirrika. Haien baserrien artean, 4 kilometra ziren. Baina zilaba bat dantza egiten du. Mitxirrika, tximirrika. Enazu harritzen, nire amarentzako zen mitxeleta, eta nire atxarentzat tximeleta. Tximeleta, ez? Baina ezkondu ziren, mitxirrika eta tximirrika egun batean elkartu ziren. Eta ni pentsatu nuen, kotxez, ara joatean pentsatu nuen, bai, badakit zer den galdera hemen, ze imaginatzen, ze erromerian elkartu ziren bi tximeleta hauek, ez? Eta beti errealitateak irabazten du. Elkartu ziren Michelinen katean, Michelin lantegiaren katean.
Romantizismotik urrunean dagoen lekuan. Eta han hasten da beste historia, eta niri gustatzen joaten zara etxe batea, tximeleta aitzakearekin, baina bukatzen duzu hitz egiten nola egiten den gurpil bat. Eta hori da interesantea. Gure Mitxerrika lan egin zuen lehendabiziko atalean, cocido. Izenak erdaraz erraten dute, cocido. 40 urtez, guanterik gabe, hasta suarra. Cocido, vulkanoko fraguan. Eta emaztea, hau da, tximirreka, preparazion, 3. atalean. Baina, haien artean hori berak, emazteak marraztu zuen, preparazion eta cocido artean, badago leku bat, sekreto izenarekin, sekreto. Eta ze egiten zen sekretoan, inork ez daki. Bisitak etorri ziren, kate guztia bizitatu zuten, baina sekretua Coca-Cola bezala. Ni Iruñara bueltatu nintzen, pentsatzen, Mitxirrika eta Tximirrika, Mitxirrika eta Tximirrikan artean zegoena, el sekreto da. Ondo da. Bukatzeko, Txilipitaina, Bizkaian gaude, Larrabetzun, Txilipitaina hitza, libe asua, erabiltzen zuen, 102 urtez. Nork harrapatuko lituzke. Eta nire bizitan lekuko izan nintzen ikusteko ze almortzu, berak erraten zuen bezala, ze gosaria hartzen zuen, eta ni pentsatu hor dago edabe magikoa. Ni txikitan erori nahiko nuke lapiko horretan. Eta lapiko horretan zegoena da medikuek debekatzen duten guztia. Tximeletaren kasu honetan infrentzuan jarriko nuke almortzu edo gosari horren errezeta. Kolakau 3 korakaia da. 2 baso terdi esne. Eta beste 2 korakaia da zukre. Eta ikusiko dugu gure libe almortzuan. Hori gauziari nedan, azken ordu erretzen da. Baina paradisu txiki batean. Baina neu, benetan nilotu, neu zoriontzu, uste da, privilegiada nazela, ni konturatuten privilegiada dekote ninguro gaiti. Erran dugun bezala, Maleruski Txilipitaina otsailean zendu zen. Eta airean bego. Ondo. Tximeretak egin segituko dut. Arrazoi duzu, hasi zinet diozu, hasi zinetela zesoko errikide horiekin, bakitz etxetakoa. Hasi zinela tximeretaz o tximirrikaz hitz egiten, da azkenean kurpilez hitzein zen utela. Esan beharret, barbada jakingo duzu, oso lotuta dagoela tximeletaren izaerarekin, ze okerrezpanago eta nire ikasketak, nire ikasketetan gezurrik espaziaten esan, sike, hori da, sike. Sike Grezia zeharrean zan, hain zuzen ere, tximeletaren izena. Alegia, pentsatzezan, gure pensamentuaren ibilbidea zala, erraria eta gora eta bera eta okerka eta zuzenka, zea Mitxeleta ibiltzen dan bezala, eta orduan da, sike. Orduan, nire buruare, batzutan txorila bezala, txori buru, beste batzutan tximeleta buru, eta bain ere, nire ibilidan ere zikiazu hitz egiten nahi zinean bezala, ez? Eta zegoatu zait, Gabriel Aresti nire poeta maiteak, Ricardo Arregi zendu zenean istripu batean, esan zan oso istripu latza eta oso eune penagarria, ze Ricardo Arregi zan, gara hartan, euskal kulturan zan, benetan personarik dinamikoena. Orduan, hil zan Gabriel Arestiri bisita edo zetorrela. Eta
Gabriel sekulako kolpe hartu zon, eta gero bere hiletan, da orduan ezagutu nunek, ikusi nuen aurreneko aldiz, bere hiletan irakurri zuen poema bat izena duna, Ricardo Arregiren heriotzan, publikatu zuen hauenez, baina Andoainen errezitatu zuenean, esan zuen negarrez. Eta hor, poema horretan, irakurri izazu eta ikusi aipatzen ditu tximeleta asko. Esaten du Jainko Ollo ere aipatzen du. Eta esaten du txola, txoleta, eta esaten du 10.000 tximeleta, beltz, ollo, eta orduan aipatzen ditu poema horretan. Da hori etortza dait bururazuk tximeleta itzein dezunean, naiz eta hori etzion bat ere gidoian. Lotura bat, eta oain, nik uste itxiko dudala ondo, aipatu dugu hasieran artea eta arteak, literatura eta esateratako pintura nola lotzen diran eta hola. Adibide bat, eta benetako adibide bat da, duela urte asko, hemen Bilbon bertan, hemen oso hurbil, erakusketa bat ikustea sartu nintzen, eta zan Dionisio Blanco pintorearena. Batzuk gogoratuko dute, Dionisio Blanco, egite zituen hain zuzen ere, oso kuadro zuriak, eta horrela, eta oso komprometituak, fusilamentuak, eta horrela, nolabait errepresentatuz, altzan bezala, garai hartan. Eta orduan, oitako fusilamentu bat zala eta bazan kuadro bat. Eta ikustera sartu nintzen, erakusketa hori, konturatu nintzen, kuadroaren ertz batian, zeola idatzita, eta urbildu nintzen, eta jakinak, nek urduako ezagutzen nuen aresti, eta ezagutzen nuen bere estiloa, eta azte zan, hango idatzita zeona, deituko naite, deituko gaitiate, eta horren pensatzen nuen, hau da, Blas de Oteroren poema, me llamaran, nos llamaran a todos, eta bar. Eta orduan, beira ze gauza berezia lotura. Eta zan, Dionisio Blanco egin nahi du, kuadro bat, fusilamentu buruz. Eta egin du kuadroa, eta ez du utzi nahi utzik, ze bere kuadroak ez ziren evidenteak. Orduan, igual jendeak esango zuen, fusilamentua zergatik. Baina orduan nahi zuen seinale bat jarri. Orduan, pentsatu zuen bere lagun Blas de Oteroren poema hori jartzia, ze biztakoa zen, poema hori zalain zuzen ere fusilamentu ez, eta horrela, nos llamaran, te llamaran a ti, Abel, Bueno, eta orduan, pentsatu zuen hori jartzea, baina ezan ausartu, ze iruditu zitzaion, erderaz, gaztelaniaz jarri ezkero, polizia konturatu ingo zala. Eta euskaraz. Eta orduan, joan zan Oteroren gana, eta esan zion Otero, nik lagun bat diat, Gabriel Aresti, euskaraz oso deiten duna, eta orduan itzul dezala. Eta orduan euskeraz, orduan etzan polizia handirik, euskaraz eginik, orduan, ze gertatu zen, jarri da, eta dago. Eta orduan, kuadro hori zoritxarrez etzan jaso katalogoa egin zuena lo zegoen, da orduan izan konturatu. Eta orduan, galdu dugu pixkat, ezagin une hongoan, kuadro hori, baina kuadro hori zinez bada, zenik eskuz kopiatu nuen poema hori, eta hortxe daukat. Eta alegia, batzutan, artearen, pinturaren, poesiaren, eta musa, olako arrazoiengatik ere biltzen dira. Ez kasu honetan da, Dionisio Blancok zerbait egin azula, eta ez zala ausartzen modu zea baten egiten. Ikusten dugu tximeletaren egaldila, eta denborak ere egal egiten omen du. Eta orain publikoaren txanda izango da, bai? Eta orduan publikoaren txanda omen da. Ez da ikusten ezer, beraz anonimatu hori aprobetxatu, iluntasun aprobetxatu. Galderaren bat. Oso zaila izaten da hortikan galderak egitea. Badago mikrofono bat, baina bueno. Bukatzeko nik egingo dizut, azkena. Tximeletarekin bukatzeko, beti aipatzen didazu egile bat, deskubritu didazu egile bat, Roger Caillou. Roger Caillou. Erosi dut liburu bat, Piedras izenekoa, ez dut haindik lehitu, hor dago mesanotxean, baina agian deskubritzen duzu. Hori Roger Cailloua eta hor badago eskola bat,
eta horrek eskola horrek eta zuzenki kaioak egiten duen galdera da, ia naturaleza mintzo zaigun zuzenki. Hori da, ja arterik egin dezakeen naturalezak beak. Erantzuna zego asko da ezetz. Baina berak aztertzen ditu harrietan eta sortzen diren formak eta ez. Eta nolabait egongo balitz bezalako borondate bat, jakina hori sinisteko, nik uste sinistu beharko duzula pentsatzen du nik jainkoan. Ze bestela zaila da. Orduan, pentsatzen du, orduan naturalezan ere badagola hizkuntza bat, eta hizkuntza hori dela arte hizkuntza bat. Eta harriekin ez ezik, batez ere beak, aipatzen ditu tximeletak. Eta batez ere gau tximeletak. Ze gau tximeletak, ikusi baldin badituzue, badakizue egoak zabaltzen dituztenean, zuk gibelean begiratzen baldin baduzu, hori da, egal atzealdean begiratzen baduzu, ozeloak dauzkate, ozeloak dira alako begi itxurako zea batzuk. Orduan, ozeloiek zabalduta, badakizue, zego asko badakizue, kaskezur itxura hartzen dutela. Kaskezur ematen du, kaskezur bat direla. Edo direla aurpegi bat, eta nunbait, tximeletak jatera edo, joaten diran, txorillak edo, ikusten baldin badute, tximeleta ego zabalik, eta ikusten baldin badute, ozeloiekin, pensatzen du animali hori handiagoa dala. Ez dala tximeleta soil bat, baizik eta handiagoa dela, ez? Bueno, indio jarrak ere gauza bera da, ateratzen du izatzakin hainbat ozelo ditu, eta orduan, agresoria pensatzen du pizti handi bat dala, eta orduan ematen du hori defensarako. Orduan, kaioaren galdera da. Hau zer da? Idazkera bat, naturak egin duen idazkera bat, da, ala ez dakit. Hoi, benetan, esan nahi dizut hori irakurrizkero, askotan liburuak irakurtzen dira, ne ustetan, hemen daude asko, bueno, zuk irakurtzen duzu, eta gero, zure buruari usten diozu, zure barruko tximeletak abertzemuz hartzen duen hori, noa di joan, no datorren, baina, bueno, behintzat irakurtzea interesgarria da, bueno, ez dakitze pensatuko zugen, ote izak ez zaukan, kaioaren libururik? Ez, lehituko dut, bai. Ez dakitze pensatuko zugen, baina, zego asko pensatuko zuen ez ez. Agian espazioa zela, beti espazioa ikusten bai zuen. Eskerrik asko, den hori. Bai. Eskerrik asko, agur, Eskerrik asko. Eskerrik asko. Urrengo arte. Agur.